Eskuntza eta Lanbide Hizketako ministroa, Gobernuko Delegatua Saileko baita ere Zelura ordeek zuzendari eta arduradun guztiak World Federation of Colleges and polytechnics arduraduna Mundosotik etorritako Lanbide Hizketako kideak egun Ezer baino lehen ongi etorriak Euskadira. Guretzat, placer bada egun hauetan, gurekin egotea lanbide ziketaren inguruan elkarrekin hausnarketa egiteko asmorekin. Bienvenidos y bienvenidas a Euskadi y gracias. Ongi etorri Euskadira eta eskerrik asko, ezer baino lehen, lanbide ziketako zenroen munduko federazioari. Topaketa hau, antolatzeko. Egun hauetan, Esperientziak partekatuko dituzue, lanbide eziketako zentroetan duzuen jakituria, bizipenak, beste guztien eskura jarriko dituzue. Porque es evidente que el avance, que la fortaleza de la formación profesional se encuentra en su izan ere argi baitago aurrera bidea lan bideziketaren indarra bere ikastetxeetan daudela egokitu egiten baitira etengabeko aldaketa horietara prestakuntza beharretara erronka disruptiboa gertatzen ari dira bai irautza teknologikoa dela eta baina horrek noski ikaskea sortzen du baina baita ere ilusio handia mundu ez ezagun baterantz aurrera egiten ari gara errealitate berri baterantz. Bost gizartera aurrera egitea geure burua berrasmatzera behartzen gaitu. Estrategia disruptiboen garaia da. Aro berri bat bizitzen ari gara aukera eta onura globaletarako gune izugarriak sortzen dira. Baina bai eta ere, kontuan izan behar dugu, garapen jasangarri bat behar dugu lagizakeak aintza tartuko dituena. Gizarte justua, solidarioa sendotzeko. Excellence for all dio kongresu honen leloak. Hau da, guztientzako prestakuntza aukera, bikaintasuneko prestakuntzan, gure gizarteen mesedetan. Azken batean, ezkuntzan, osasunean, gizarteko esioan, jasangarritasunean eta berrikuntzarako gaitasunean oinarritutako aurrera pena gara. Epe luzeko ikuspegi bat partekatu duzu imila hogeita agendak eskaintzen diguna bezalakoa garapen orekatu bat lor dezagun gure gizarterako. Itz egiten ari gara, baina argi izan behar dugu, gure norabidea eta elmuga, hau da, gizarteko esioa. Gizarte koesioa lehentasuna da gizarte prestatu, moderno, aurreratu eta solidario batentzat. Avanzamos hacia un futuro tecnológico e inteligente. No? Etorkizun teknologiko eta dimentsu bateran aurrera egiten ari gara. Horaina ulertu behar dugu etorkizuna bizitzeko. Eraldaketa prozesua beti berrikuntza prozesu izan behar dira. Ezagutzan, teknologian eta lankidetzan oinarritutako berrikuntza egin behar dugu, aukera gehiago emango dituen gizartea behar dugu. Elburu berriak izango dituena, erronka berriak onartzeko prest egongo dena, testu inguru global honetan. Eta hiru hitz ditugu, eta ez ahaztu horietako bat bera ere, lehenengoa, gizateria, bigarrena, teknologia, eta hirugarrena adimena. Eta, agian, pentsatuko duzue, teknologiaren gara aurrera zaurrera egiten ari garera. Baina, benetan, gizateriaren aro berri bateran zaurrera egiten ari gara. Pertsonak dira, edo zein eraldaketaren protagonista nagusiak gu, pertsonak. Eraldaketa bultzatu behar du, lanbide ziketako ikastetxeak, zuzendaritza taldeak eta irakasleak indar eta kompromiso handia erakusten ari zarete. Hori, bizi dugun momentu hauetan, miresgarria da. Kongresu hau aukera bikaina da osnarketa partekatua egiteko eta aro berri batean aurre egiteko. Gure etorkizuneko espazioa dizinatzen ari gara, personen, personak erronkaren erdigunean kokatuz. I por mi parte, nada más. Eta nire aldetik besterik ez. Kongreso honetaz gozalezazuen, opadizuet eta Donostian eta Euskadin egingo duzuen egonaldiaz ere.